Donostiako giza eskubideen 7. zinemaldia apirilaren 23-tik 30 izango da urten. Urtero bezala mundu osoko giza eskubideen urraketarekin zerikusia daukaten arazoak gaitzat hartzen dituzten film luzeek eta laburrek osatuko dute egitaraua. Zinea izango da protagonista nagusia, baina ez bakarra. Filmez gain giza eskubideen gaiari lotutako beste hainbat ekimen ere izango dira egunotan. Musika, mahai inguruak eta argazki erakusketak besteak beste. Hemen eta orain erakusketak adibidez, 15 argazkilari gipuzkoarren lanak biltzen ditu. Guztiak ere gizartearen bidegabekeriaren islada. Kabun Mix Brasil Donostia erakusketa Brasilgo eta Donostiako diseinu eskolako ikasleek egindako argazkiez osaturik dago. Kartel hauek gizartean eragina duten gaiei buruzko ikusmolde desberdinak eskaintzen dituzte. Haurdunaldi goiztiarra eta ura izateko eskubidea besteak beste. Defendatzaileak deituriko bildumak ostera giza eskubideen aurpegiak erakusten ditu. Erretratuok giza eskubideak defendatzeagatik nabarmendu diren 30 pertsonei egiten dio omenaldia. Argazkien ondoan haietako bakoitzak gizakien duintasunaren alde egindakoa kontatzen da. Giza eskubideen aldarrikapen unibertsala onetsi zela 60 urte igaro dira. Urte hurren hau dela eta azken erakusketa honek errepaso bat egiten du deklarazioan bildutako artikuluetan barrena. Ayet majarat nashiqan yerma furchini yerma